Busturin, uraren gurpilean. Iturri zaharrari ur barria dario Busturiko etxeetan, garbitokietan zein urasketan. Abeslari ospetsu batek esaten ebanez, gizakia herria bada, ura mundua da. Gizakia bizirik badago, ura da bizia. Izan be, ura biziteko ezinbestekoa dugu. Danetarako behar dugu, geukedateko, jatekoak prestetako, garbikuziak egiteko, ganaduei eta animaliei emoteko, lurrak ureztatzeko, industriarako, aisialdirako. Gaur egun edonon daukagu esku-eskura. Baina 20. mendearen erdikaldean, Busturiko etxeetara ura ekarri arte, makinatxu bat joan etorri egin behar izaten eben, batez be andrak eta neskatilak, iturrietara, erreketara eta garbitokietara. Bartolori kantuan erantzunez, nora noian, iturrira Bartolo, nahi badozu etorri? Busturi aldea aberatzazan beinola, iturbegi eta iturburutan. Baina zoritxarrez gaur egun, asko eta asko agortuta dagoz. Bai lehen eta bai orain, ura eskura eukitea sekulakoa zan. Zer eta txorrotean ura halakorik. Errekak. Hemen gagoz, erreka bastarrean, azaldu iguzu, ze garrantzia eukan errekak herritarrentzat? Erreka ezinbestekoa zen, olako garbiketa, arropa garbiketa eta beste erabilpenetarako asko erabiltzen zen. Baina hemen Busturian gertatzen dena, erreka ez da beste herri batzuetan esate baterako ez dakit. Araban edo beste toki batzuetan implikatzen zen konzentrazio, emakume konzentrazioa, ez? Hemen auzo pila daude, baserri pila eta nahiko sakabanatuak, orduan bakoitzak bere erreka tokira joaten ziren, ez da nahiko bakartiak egoten ziren. Hemen esate baterako inguruko baserretako emakumeak etortzen ziren, baina segurazki 1, 2, 3, ez? Eta bertan egiten zuten arropa garbiketa, osorik. Hemen egiten zen, harri lozetan, ez da? Harri lozetan. Harri lozak erabilita. Bai, baina beti, hartzen zuten edo gokitzen zuten arlausak, arlausak arropa jotzeko. Beti kare harrizko arlausak. Normalean are harria, oso grano latza, bai, arroparentzat ezen bat ere egokia. Eta ostantzen, hemen beste baserrietatik eta andrak eta zer, errekara joaten ziren bere edo? Asko errekara bai, gehienak errekara. Eta errekan zer aukiten eben, holan... Arribet egote zan, loza bat egote zan, erropi joteko. Eta erropea jo? Bai, jo, edo garbitzu edo, jo zantzun, ordu bai. Bai, erropea jo. Bai, erropea jo, bai, hori zantzun. Bai. Erropea jo. Eta akordaten zara zela jaboi edo erabiltzen eben edo? Ni neure zerien txinbo. Eta zelan iten zen duen, zelan izeten zen erropa garbitzutearena? Egoten zen, harri handi luzengie, da imintzen gendun, holan beraz begire, da gero beleunetan imintzen gendun, harritxu bet, iguelto alde bategaz edo imintzeko. Da gero, norberak etzen posutxu bat moduen edo barrizek endu edo hori, ure gehiago egoteko, ez juteko dana, zera, profundidad purtsu bete eukitzeko. Da, han plantaten ginen busti erropie, da jabon txinbogaz, emone erropieri, da gero frota eskukaz edo bertan harri zen, da gero ala, dana garbitzu jaboiek entzeko, gero uretan aklaraan, 3 edo 4 bider edo ez dainik, eta ala, zera, baldera edo, da gero beste bat eta beste bat. Eta non ekarten zen duen erropea?
Ba, holan, palankana bat zinezku moduen edo antxine plastikuek eta erosteko da demar, egongo ziren, baina dirori pez, erosteko. Zinezko lantinaku moduko baten, ezta? Bai. Da, claro, ni juten eitzen amagar badenpori pasaten, da beti ama, haimuztazu bat zeu zerredo, deiu el pañelotxu bategaz, da benga, jaboni, frotar, da antxe denpori pasa. Da, garbitzu bezen bat eitzen zan, geurko moduen egunaro, ez, ke ba, aztien baten edo... Hori da, astean baten edo etorten zinen... Ni pentsatzen bai ez, klaro, erropi ezer, zen garbitzuten nolan, da orduen babat ajungo zan egun baten, beste goizien, beste arratzaldien, da gitxi egoten ginen dana batera. Orduan, ganadua bere errekara ekarten zan ure edateko. Bai, batez ere hurbiltasunagatik, ez? Urazka moduan erabiltzen zen, ez? Eta ganadue bere ara eroaten zenduen orduan. Bai, ganadu araze posu erut izan, posu eukizeuenak eta beste baser batzuk onzien, errekie pasaten zana urretik. Edo orduen arekia posurik ezeken. Gutezin errekara ganaduek. Errekara zuzenean. Bai. Por ejemplo, ni jaixo nintzen baser zen, erreki egon zana bertan urrien. Eta are ganadu errekara gutezien. Orduan pastu nibiltza zatez ganadu kanpuen, barek gure are ganadu pasatzen zeun errekie, erreka bi hiru pasatzen zuen pasture juteko. En general pasu gutezien. Bai. Eta pasuen edaten zeuen urtenkeran eta etorkeran, ez zera? Hogeigarren mendearen erdialdera, zorioneko garbigailuak agertu arte, Busturiko andrak errekako pozu ozinetara joaten ziran erropa garbitzen. Baina, hamarkada batzu beranduago, 1983ko Uriolek arlosa danak eroan zituen behin betiko. Garbitokiak eta uraskak. Errekako uretan erropa garbitzen ekitea etzan bape erosoa. Eta horregaitik, 20. mendearen hasieran garbitokiak egiten hasi ziran. Batetik, andraskoek lan gogor eta neketzu hori leku egokiagoetan egin ahal izateko, eta bestetik, gerota gehiago eskatzen ziran higiene eta osasun neurriak hobeto betetako. Era askotako garbitoki edo labaderoak dagoz. Busturikoak beste herri batzuetakoak alderatuta, nahiko txikiak dirala esan ginke. Asko jota, 3-4 andra batera garbitzen ibilteko bestekoak. Batzuk, auzokoek erabiltekoak ziran, kasurako, mine eta 8 lagunak bat, azken hori auzolanean eraikitakoa, eta beste batzuk ostera, etxetalde txikietarako egindakoak. Gehienetan, garbitokiagaz batera, iturria eta ganaduentzako askea be egoten dira. Ikusi daigun zelangoak diran. Labaderoak nahiko berantiarrak dira. Gehienetan, naiz eta politak izan eta estaliak eta bar, 19. mendekoa dira, erdialdetik aurrera, Bai. Osa, nahiko berantiarrak. Baina, karo, egia zan, erreka, naiz eta ura ekarri eta horretarako egokia izan, bestetik desegokia zen, ez? Makurtu behar zen, neguan hotza, orduan, hasi ziren, batez ere 19. mendean ja, labadiruak egiten, edo erreka egokitzen. Askotan, labaderoak errekan bertan kokatzen ziren, ez? Labaderoak andraskoentzat bakarrik ziran. Orduko gizarteak ezeban onartzen gizonezkoak erropa garbitzen ibiltea, naizta ezkonbakoak edo alargunak izan. Emakumentzako toki esklusiboak dira. Hemen, biltzen da iturria eta brebaderoa, baina labaderoak emakumentzako esklusiboak dira. Eta gizarteratzeko ere tokiak ziren. Baina kontuz, ez dira oziorako, ez ziren etortzen hitz egitera.
baizik eta lan egitera, desberdina da, eta lan gogorra egiten zuten, garbiketa, arropa garbitzeko lan nahiko gogorra, 2 ordu, 3 ordu egoten ziren hemen, ez? Baina bide batez, elkartzen ziren beste emakume edo auzokide batekin, eta bere gauzetaz hitz egiteko aukera paregabea izaten zuten, ez? Eta horrek, laguntzen zieten, pizka bat gizarteratze eta ez dakit, gauza komentatzen. Zer kontatu zeinke honen ganean? Bai, bide gurutxu batean dago, kokatuta, eta hori bada pizka bat hurbiltzen da buruan daukagun labadero ereduak, ez? Gehien hurbiltzen dena. Baina hala eta guztiz ere ez da emakume askorik hemen biltzeko. Baina ikus dezakegu nola antolatzen ziren zonaldeak, ez? Esate baterako, behan justu atzean dugu iturria, baina ura edateko edo etxera eramateko ur edangarria, ez? Eta beste erabilpenetarako. Eta jarraian dugu urazka, hori abereak edateko ura. Toki askotan agertzen dira modu jarraituan. Iturria, abrebaderua eta labaderua, modu jarraioan. Baina hemen, biltzen denez gurutxe bide batean, egin dute modu karratuan. Hori maiz agertzen da, plaza moduan eta ondo antolatuta. Labaderoa da gehien okupatzen dena eta ikusten ditugu lau kubo edo azka, arropa sartzeko eta jabonatzeko eta bar, eta gero bi arropa jabonatzeko edo jotzeko bi toki. Baina hauek, hemen ez dago estalita, baina beste toki batzuetan estaltzen ziren, eta inkluso hormak egiten ziren iparraldeko haizetik babesteko. Oso importantea zen, ez? Eta batez ere altuera, zutik egoteko eta ez oso makurtua, ez? Belaunikatuta egon beharrean, hori denboraren poderio, joaten ziren hori egiten. Hau barri zue da, barrio Gorritxekale. Bai. Da, izena deko honek itzurri ze Mine. Mine, ez da? Da, hau inaugurazan, 1993 urte. Bai. Ia beste urte bi barru dekoz, 100 urte. Bai. Da, honek itzurri zek, abaziri sisteman, honek basarri guztientzako motoman ure. Orduan ez zitan esan egoten urik. Bai. Gure amumak etorte ziren ona labaderutara, erropa garbitzuten, jaboi tximegoaz, da urotzagaz. Bai. Da, holan ikizit ezan atxineko bizimodue. Da, ametik eruten du nure ez zitara baldatan, edateko, garbitzasun etxeko, danetarako. Amumak, bat hemen besti hor egotezan, jaboiaz garbitzuten urotzaz. Eta zer paraten ziren, horratzeko harri horretan, belauniko? Hor egon zan lekue, oin zarretute dau, egon zan lekuen nobera sartzeko. Hori da. Da gero ure, grifo bigun ziren hemen, hor txilotxuten zolekuen, dure tortezan ona. Jaboi etxeko hori, hau aklarateko. Bai. Da baldien buru nimini, deruti bien erropak etzera ziketuten. Horra azkara etortezien ganaduek, beizek, astuek, zaldizek, basarrietan egon zan animalik klase guztiziek uredaten. Egunien baten. Hone basarri guztizietan bizizien atxine ganaduaz.
ez ni saldu, da txalak hasi, Bai. hori zezan euron bizimodu be. Klau, eta baserrietan esan urik egoten, orduan ganaduegaz ona etorten ziren, ezta? Ganaduek etortezin file. Da, mantzo, ja bibik ez itxe. Ametik estradik gotezan, ez ginen da jate bien bedarroa, eta edarto. Etxerik gehienetan patinabe baeukien, eta gitxi batzuetan horrez ganera, iturria, labaderoa eta ganaduentzako uraskea bebai. Hemen egon zan pozu eta hemen berton, kaminun beste aldarretxek. Bai, Egon zan, ganaduntzako ure daten zeuena, bai. eta gero labadero bat, eta gero aparte egon zan, itxurrize, etzerako konsumurako. Bai. Handi ekarri bizete zan, ure, etzera. Hori sarri umen beharra izeten zan, ezta? Exacto, bai. Umen beharra, Egunero uren bile. ure mile, bai. Eta non ekarten zen duen? Bueno, baldatxu bete gote zan apartekue, eta antxe karkatu du. Holako gin estiloko baldatxu bete, eta antxe, eta potiku bai usote zan, Bai, etzera gure ekarteko. bai. Eta hau da, Munategiko labaderoa, ezta? Labaderoa, antxineko labaderoa. Bai, eta zuk ez eta usan duen hemen zelangoa zan? Zan, holako kolumna bi, onerako masparrak sujetateko modukoak, egon ziren, eta atzien holako balda bat, eta gero labaderoak, normalak, karrizegaz eta holan. Txorro bat, urena, ure etorten zan handigoitxik, hartuta, eta hori, nik ez dutena ezetuta jente hemen garbitxuten. Ze garbitxuteko eta eruten zuten ure, burun ganien eta ara etxera. Eta hemen beste labaderorik? Hemen edor Pares ingurun orgoien edo holan ere... Parezin ebegozin labaderuk, parezin berton be bai. Aia horrek ez da Horrek ez di existenten, horrek ia galdute dauz danak. Ure zera etorzanin horrek danak galdutzen gehienak. Bai. Lexiba harriak. Aspaldi baten, gure lekukoen amen sasoian, erropak errekan ez ezik etxean be garbitzen ziran, gehienetan astean behin. Bogadea edo lexibea egiteko lexiba harria erabiltzen zan. Behean askea eta ganean zesto zarea ebala. Surteko hautzak ur berotan zikinkeria bigundu eta xurgatu egiten eban. Horixe zan orduko lexiba naturala. Gero, otzaratik atera ala, patinetan edo harrigainetan joten zan zikinkeria guztia askatu arte. Esplika joztezu, harri bitzibet dekozu horre zure ondoan, ez da zer da hori? Lexibarrize, da hori egon zan etzien barruen. Bai, eta zetarako erabiltzen zan, lixibarrie? Nik amari entzun dekotata. Imitxe zala zesto bat, da imitxe zin erropak zuteko utzegaz, da uregaz. Hortun ure gelte zana horra jute zan, horra potora. Bai. Juten izen, nik ez dute ezetu egun hori erabiltzen, Hortik dator gure kolada egitea, hacer la colada, erderazkoa, lixiba egitea da, eta emetik dator. Lixiba lehen hau erabiltzen zen ia etxe guztietan, Eta, gero denboraren poderioz, joaten ziren baztertzen, ez erabiltzen, eta baztertua geratu ziren batzuk, eta hemen gutxienez erabili dute apaingarri moduan, lorategian, ondo jartzeko, Baina lixibarria hauxe da, Bada harri bat, non hemen gainean jartzen zen zesto moduko bat, eta zestoan sartzen zen arropa, garbitzeko arropa behin ja jabonatuta askotan, eta horren gainean estaltzen zen liozko zapi
oial batez, eta gainean jartzen zen errautsa. Errautsa ja baetua eta nahiko garbia, ez? Eta horren gainean bota zen ura, ur beroa, Eta zer egiten zuen? Kolatu egiten zen, ez? Goitik bera. Hori da, horti dator kolada, edo hacer la kolada. Kolar, ez? Eta kolatu egiten zen kapaka, kapaka beheraino, eta gero, urbide honetatik joaten zen lisipotora. Eta lisipotoan jartzen zen berriro, prozesua berriztatzeko edo berriro egiteko. Bai, egiten zen 2 edo 3 aldiz, ez da? Bai, edo gehiago. Beti pizka bat beroa, osten bazen berriro berotu, baina gero, ja esen ura baizik eta lisiba. Olako bogadarri edo lisibarri gutxi batzuetan agertzen da data hemen jarrita, edo fronte honetan, eta beti dira 18. mendekoak. Dirudienez, hasi ziren oitzen, ez? Eta lantzen. Hori, precisamente, likidoa, lisiba, biltzeko, eta berriro erabiltzeko bestela joaten zen lurrera, alperrik galtzen zen, bai. Aman denporania, okin junen jetzien, olako patin esaten zona, zementuaz da buruina zen jeta, tegitu gure, iminitxe, ane okin june etzera, garbitzasun eta etxa. Aprobetzetako. Ure edateko beti ameti. Da ure hona, hortik etorte zan, ure hortik ezamartone partetik, da ure itzela. Eta zure denporan kasureko ja, zu ume zarala, erropeetan zuek non garbitzen zen duen? Karten gendun ure etzera eta etzien, eta gero horre egon zan manantial bat, holan, pozo bat, eta horbe bai. Eta etxean zer aukiten zen duen? Erropea joteko eta zer, hola edo zer? Bai, holako hol bat egote zan, edo bertan arrizen nahi zan, arribetu egon zan holan, eta bertan arrizen be bai. Lehenengo beratu hitz zan, eta gero, zan izaten erreza. Ze jaboi klase erabiltzen zen duen? Txinbo izate zan, edo lagarto, baina gero torzien eutz batzuk. Eta zuk ezetu dozu edo amari entzunde, edo amamari edo entzunde, etxean bere jaboi hitzen ebenik, lehen? Bai, neuk ez dut ezetu. Bai, eitxe zeuen, bai, eitxe neiz zeuen. Bai. Lekukoek eurek esaten dabe jaboi txinbo ezagutu dabela ja, ez da? Baina lehen baegoan ohitura jaboia etxean egiteko bai. Bai. Aprobetxatzeko batez ere koipea, nahiko ona erabilgarria, ez? Baita dutxatzeko erabiltzen. Bai, norberen garbikuzia egitekoa bai, ez da? Zaboiak hasi ziren ohitzen, ez? Eta lisiba hasi zen agertzen. Ja jartzen ziren 20. mendearen hasieran sortu ziren lehenengo, lisiba fabrikak, ez? Orduan ja gauzak aldatu ziren. Eta hau hasi zen bartertzen, hau kriston movida izan zen lan handikoa, ez? Etxeko emakume guztia horretan lan egiteko. Da gu garbitxute gero, eruten gendun etzera, da gero zeratan, alambritan, eskei. Baina honek estremenik eta tortzen ziren kanpokuek, etzen bien bedartzan igueli mini, baina guk ez, guk garbitzu eta gero eskei. Baina ohikoa izan da bere bedarganean. Belargainean eta noiz behinka ura eman, ura bota eskuarekin, balde eta eskuarekin, beti pizka bat ezetasuna ez galtzeko bat-batean, ez? Baizik eta nahiko astiro. Bestela akartonatzen dira edo gogortzen dira. Harin egizikatu espero erropa gogor geratzen da. Eta gainera eguzkiak zuritzen du. Gaur eguneko aurrerakuntzei esker, guztiz ahaztuta daukagu Olango lekuak eta Olango zeregin gogorrak. Baina gure herri nortasuna indartu eta aberazteko
beharrezkoa dugu herriko ondarea hurrengo belaunaldiei ezagutzen emotea, eta bide batez, emakume fin eta nekaezinaren lan eskerga aitortzea. Olantxe eraiki ahal izango dugu hain beharrezko dugun iraganaren eta etorkizunaren arteko zubia. Eta hau dan hau, ura dogulako bizigai eta bizi iturri. Leixi batxo zuria dozu, andratxu gaztia, ondo gobernatuta, baiaita fraia. Eskutsu zuriak dozuz, andratxu gaztia, guantepian ibilite, baiaita fraia. Eskutsu zuriak dozuz, andratxu gaztia, guantepian ibilite, baiaita fraia. Familiarik edo bozu, andratxu gaztia, seme biditu daz, baiaita fraia. Senarrik edo bozu, andratxu gaztia, berori txalupa dala, baiaita fraia.